eta uste baino lehenago heldu zaizkigu San Esteban jaiak. Ez dakitzuek aldaketarik nabaritu dezuen, nik kristona. Ordean, disfrutatzen egon beharrean hemen nago, goian, hau irakurtzen eta gaizki pasatzen. Gozatzeko lagunak hasi baino lehen, aipamen berezia egin nahiko nieke aurten gurekin ez dauden herritarrei. Faltan botako ditugu eta berein alde egingo dugu topa. Gure herriaren izena pilotaleku arrakasta hori defenditzen ibiltzeagatik, aurtengo zuziriar arrogo pilota taldeari egokitu zaio. Ondo pasa, ondo jan, ondo edan, ondo dantatu. Gutxi logi eta gora la Raul.